Beretxoko izaten da, danuntzako babesgari, zehozen faltan batata, hor dago eskura garri. Biotzez irakasleak, esaten deltzago alkarri, enborran gizan zauzela, adar guztien oinarri. Maite zaituet pilo bat danori, da mesede bat eskatuko txuet. Ikusten badozte zuek kanpotik, mesedez agurtu, eh? Ze hain txikiek zarioin, gero handiek izango zarie, da ez dotxuet ezetuko, bale? Baina zuek niri bai, bale? Hori bakarrik eskatuten dotxuet. Eskerrik asko danori edo mozu handi bet. Hemen eparitzen. Nagozienak eta txukarrenak. Oroi garri gotzone. Badakigu landarak irongo dotzula, ondo zaintzen dakizu. Da bestea, ba, ikusten dozun bakotzean gutaz gogoratu zaitezen. Ezkerrik asko urte guztionen gaitik. Gotzone.